Folk eskola Egiluze taldeko berezko egitasmoa da. Inspiratzen da eredu nordikoetan eta oso esperientzia aberatsak eta interesgarriak eskaintzen dizkie gure aurrei. Horrela, gure ikasleriak posible ditu garatu konpetentzia desberdinak pertsona zoriontsuak izateko etorkizunean. Folk eskola hezitzaileon jakin-minatik sortzen da. Azkenean, hezitzaileok interes izugarria daukagu gure hezkuntza sistema hobetzeko eta aldatzeko. Horretarako sortzen ditugu momentuak ikasteko, ezagutzeko beste esperientziak eta gure artean trukatzeko idei desberdinak. Azkenean, eraikitzeko benetan sinisten dugun modelua. Gainera, folk eskolak eman digu amesteko aukera. Azkenean, elkartu gara eta amestu dugu lortu nahi dugun eskola ideala. Eta hortan gaude, bide horretatik goaz. Folk eskola oinarritzen da arlo desberdinetan, eta arlo hauek guretzako oinarrizkoak dira. Garatu behar dira gure ikasleriarekin bai ala bai. Arlo intrapertsonala guretzako zeharo garrantzitsua da. Ze importantea den gure haurrak, lagunak izatea eta beraien arteko harremanak zaintzea. Esperientzia anitzak izatea eta esperientzia aberatsak izatea. Horregatik ikasketa kooperatiboaren bidez lan asko egiten dugu etapa desberdinetan. Era berean oso importantea da intrapertsonala lantzea, norberaren pertsona lantzea, norberaren emozioak ezagutzea eta norberaren gaitasunak eta ahulesiak lantzea. Arlo motriza, mugimenduarena oso importantea da. Azkenean, haurrak mugitu egin behar dira, jolastu egin behar dute eta osasuntsu elikatu behar dira. Proiektuka lan egitea gure egunerokotasunean sartua dago. Gai anitzak eta desberdinak lantzen dira etapa desberdinetan. Eta denak oinarritzen dira oso esperientzia bibentzialetan, esperientzia oso hurbiletan. Horregatik lortuko dugu benetazko ikasketa lortzea gure ikasleriaren artean. Bereziki importantea da folk eskolan arlo naturalari eremu bat ematia. Horregatik, kanpoko zonaldeei buelta bat eman diegu eta bihurtzen ari gea kanpoko zonaldea ikasketa zonaldea. Oso importantea da haurrak disfrutatzea naturan eta haurrak natura errespetatzea eta ikastea naturak eskaintzen dizkigun elementu guztiekin. Eta horregatik hau bultzatzen dugu behin eta berriz. Horretarako inguru zoragarriak ditugu eta. Eta hau da folk eskola Egiluze taldea sinisten dugun proiektua, guretzako hezkuntza familia kontua delako.